Gehiago balio du milak egiten duten apurbanak batek egiten duen mila baino. Lanera etorrita Euskal Herrira. Etxean kalean. Txarik eduki gabe, plaza baten bat egin genuen. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Azkarra puntatu naiz euskaltegian, herritar izateko nire herrian. Lau ondo, eta lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin nintzen euskararen jabe, mingaina astindut lotxarik eduki gabe. Plaza baten bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Jasangarritasunaren kultura sustatzea da, gure helburu, eta jasangarritasuna guretzako ulertzeko bakarra da hizkuntzen aniztasunaren eta kulturen aniztasunaren lanildotikan, eta horregatikan horrelako ekimenak bultzatu ditugu eta bultzatzen jarraituko dugu. Eta bereziki irabazleoi oso politizunak elkarbanatzeko induzuen hartu duzuen erabaki hori, benetan, lehiaren gainetik ere, elkartasun horretan partekatzeko gogo hori. Lehia honan sartu da, 6 aste egun, bertso eskolatik gatoz pozik 6 bat lagun. Lehia gustoko du hori da ezagun, baina orain Rekalden ospatu dezagun. Pixka bat galduta etorri gez, probak nola izango zian ez genekilako, baina azkenen batzuk zaiak izan dira, beste batzuk erresa, baina gustoa, ondo pasa deu, eta polita baita ere bi taldek irabaztea ez, eta diru hori denen artean erabilializatea proiektu ezberdinak egiteko. Festa batean murgildu da lasarte. Gehiago balio du milak egiten duten apurbanak batek egiten duen mila baino.